Kataluniako eta Euskal Herriko ezker subiranistari gabe ez daukala aurrera egiterik politika sozialetan eta politika aurrerakoietan. Hori da dagoena. Ona dela mahai bat irekitzea, orain arte ez zegoena, eta horrek aukera batzuk irekitzen ditu. Azken finean da, Madrilgo gobernuari egin diogun guk ere gure proposamena, azken finean hori da ez, leiho bat dago, aukera leiho bat, hori aprobetxatu behar da, eta gainera, gai honetan ere gauza bera da, alternatiba ez dago, eta balin badago, okerragoa da momentu honetan. Ez da beste gobernu bat egongo, aukera hauek emango diguna gauzak egin ahal izateko, eta gauzak egin ahal izate horretan esaten dut, gauzak aurreratzeko eta hainbat ere metuan pausoak ematera, ez? Orduan, ikusiko da. Nik usteet leiho bat irekitzen denean, beti aprobetxatu egin behar dela, eta batez ere, orain, momentu honetan, ez? Ze urrengoan etorkizunak zer ekarriko liguken usteet ezagutzen dugula denok, eta etzaigula gustatuko bat ere. Orduan, aprobetxatu dezala gobernuak ere, gobernu espainolak, ze egia da momentu honetan ez bada soluzionatzen auzi territoriala, eta hau da, auzi territorial bat, ez katalanei bakarri baizik eta guri eta gallegoi ere eragiten diena, ze aspaldik datorren kontu bada, zintzili geratu zen kontu bada, eta gobernu espainolak ere, jakin behar du, orain daukala aukera hau, honetan pausoak emateko eta soluzio bat emateko, bestela zintzili geratuko den beste zerbait eta soluzionatu gabeko gauzetaz, urtetan eta urtetan ikusi dugu ze gertatu dan eta okerrera joan daitekela, ez, beraz. Baina era berean entzun diogu kongresuan duela gutxi gainera, esaten Pedro Sánchezi, inoiz ez dela izango, ez duela PSOEk baimenduko autodeterminazioaren inguruko erreferendumik. Gauza asko esaten dira. Politikan gauza asko esaten dira ere hemiziklo horretan, eta denetarik entzun dugu, eta esate zen ere mairik etzala irekiko, eta ireki zen, eta hainbat gauza egin dira esaten zianak inoiz ez zirela egingo eta egingo zirela, ez? Bultzatzea da kontua, eta bultzatzea gainera konbentzimentu osoz, eta konbentzimentutatik aparte, egia delako, errealitate badelako, gaur egun kongresua begiratzen badezu, eta aritmetika kontua da, eta kontuak egitea besterik ez da,